Jon, 33 liburu argitaratu dituzu. Inspirazioa horren beste emateko nondik hartzen duzuzuk? Inspirazioa gezurra da, hori da mito bat. Nik egiten doana da novela non kokatu ara joaten naiz. Inspiratzera eta idaztera ere, bai, neurri handi baten. Bilboko San Francisco kalera, akaso? Bai, bai. Horre, 7 novela dira ja ez daude dena kokatuta San Franciscon, baina, bueno, asko bai, historio asko bai, eta egin dudan izan da, ba, ara joan, utzi ziaten pisu bat, etxetxo bat, orain dela 8 urte, han dokumentatzeko, girotzeko, eta sartuta egon da, ba, asko zerrazago inspiratzen nintzen. Baina, orduan inspiratzen zara? Bai, bai. Inspiraziotik ere badu horre bertan murgildu, eta zehazta... Bai. Han leiotik ikusten duzuna idaztea, eta listo. Ez, baina leioen egotea oso lagungarria da. Ze gauza gertatzen dira. San Francisco da auzo mundiala benetan. Oso bizia. Ni jende guztiari gomendatzen diot ezagutzea. Ze gauza txarren gati baino ez da ezagutzen. Ja, da, prensa txarra du. Oso auzo bizia. Nik miresgarria benetan. Eta bertan bizi jentea ere, bai. Eta egunero gertatzen dira gauza asko. Baina eta hori idazle batentzat. Txertatu izan duzu, zuk leiotik ikusitak hori, esaterako? Bai, klaro, asko, gauza asko. Total, gauzak askotan ez dira oso sinesgarriak izaten, hori sartze dituzu novelan eta primeran geratzen dira. Fikzioan. Nere dokumentazioaren arabera, zuk ez duzu eskema jakin bat jarraitzen idazterako garaia. Eskema. Hori da. Eskema. Esaten dute hori egin behar dela, alegia, eskema bat jarraitzea komenigarria dela. Bai, ni irakaslea banintz olako kursio baten hori esango nuke, behitu gazteak. Zuen lehenengo pentsatu eskema bat, eskaleta bat egin, eta gero argi daukasunean joan dana betetzen. Baina ni horrela aspertu egiten naiz. Ara? Ze, baldin badakita zirati segertatuko den bukaeran, ba, zertarako idatzi, eta... Beraz, novela bat idazten asten zarenean, ez dakizu amaieran ze pasako den? Behin bakarri jakin dut. Behin idatzi nuen novela bat, Sagmaran gogoratzen ez, Turkian, Estambulen kokatu nuena, hor burura etorri zitetan bukaera potente bat, eta horrantzera eman nuen novela. Baina beste guztietan, normalean hasi naiz idazten, konfiauta, ba, etorriko dela, zerbait, ideiak etorriko dirala. Bai. Hortarako, ba, konfidantza behar da. Bai, bai. Eta denbora, eta pazientzia, eta ez desesperatu, eta bai. Vale.